Urte asko idazten daramatzatenak, berriagoak direnak, hezkuntza gogoetagai dutenak, zinema maitaleak, barruko sentimenduak adierazten dituztenak edo eraldaketa soziala bultzatu nahi dutenak. Denetarik dago euskarazko blog komunitatean. Idatzi, argazki eta bideo horien atzetik protagonista direnen sekretuak, trikimailuak, zergaitiak eta nolakoak ezagutu nahi izan ditugu. Bueno, ezin iturri da ona, ez? Lagun arteko solasaldi bat, norberaren esperientzia, ingurukoek kontatutakoa, interneteko artikuluak, denetik pixka bat. Pelikula da telesaiak ikustetik, baina etorri berez txikitatik etorri zaitu, bueno, pixkat ba, ikusten dut guztio hori ba, jendeari ezagutarazteko edo behar hori ba, hortik etorri zait pixka bat, ez? Saiatzen naiz, saiatu behintzat gutxienez astean behin. Ba, aldo da ninean. Oso irregularra naiz, egon da itentzezke bolada batzuk igual astean bizpairu aldiz idazten duena, gero beste hilabetean ez dute zer egiten, ez daukat maiztasun finko bat. Ahel baldin badut beti goizean, beti? Hoi izaten da beti gabeko azken orduan, hamaika, ora joan aurretik. Tamalez, azken aldian mintzat laburra. Bueno, esateko daukadanaren arabera, ez? Baina aldela saiatzen naiz lastoak entzen eta moztu, importanteena bakarrik geratu da. Ikuste interneterako egokiagoak direla motzak. Asko! Editatzeko eta momentuan zenbat zalantza sortzen diran, ba, irudi hau sartu, beste hau kendu, gero luzegia gelditu da, orduan kendu, ui, gehiagik kendu dut, asko behiratzen dugu. Puf! Ezakit, hogei aldiz gutxienez. Ba, gitxi, behiratzen du zuzenek eta ber zenba marra gorri jarri dizkidan, eta espada guazko aurrera. Bada espada ez gehiagi. Zuz esateatik damutu nintzen, makillaiako txean daukadan bideoan, segurtasun zinturia neukala jarritak. Migrazioari buruz artikulu bat idatzi nuenean, bueno, gero troll xenofobo eta rasista batek oso iruzkin itxusiak utzi zizkidan, eta bueno, mehatxoak ere bai, egia da gaizki pasa nuela, baina ere ez naiz damutzen idatzitakoaz. Inoz bai, batez ere bertoko jendearen inguruko kritikak eta idaztean gitxi eukin ditut olakoak, baina batzutan gero geratzen zara zerakin, ez da, igual borde egia dena zen izan.